Gernikako akordioa izenpetu genuen eragile politiko, sindikal eta sozialok, Arkaitz Rodriguez euskal preso politikoaren arreba den Enara Rodriguezek salatutako gertakariaren aurrean gure jarrera adierazi nahi du. Enara Rodriguezek bere neba Arkaitz bisitatu eta gero Donostiara itzultzeko bidean beste kotxe baten mugimendu arriskutsuek A12 autobiatik irtetera behartu zutela, bere bizia arriskuan jarriz. Gainera, Enara Rodriguezek autobiatik kanpo zegoela kotxea geldiarazi zuela kontatu zuen. Orduan, lehengo kotxean zeuden gizonezkoek beraien polizia plakak erakutsitakoan, Enara kotxetik atera, ostiko kajo, iraindu, ukitu eta bortxatzearekin mehatxatu zuten. Badirudi oso luze egin zitzaizkion 5 minutu pasa ondoren joaten utzi ziotela. Euskal preso politikoen senideekiko eraso jarrera hau ez da berria, baina Enarak kontatutakoak muga guztiak gainditu ditu. Jarrera bortitz horiek Arkaitz Rodriguezen senideei ez ezik, gainontzeko euskal preso politiko guztien senideei ere beraien samina ere handiagoa egiten diete. Euskal preso politikoen dispertsioak Arkaitz Rodriguezen senideei, gainontzeko euskal preso politikoen senideei bezala, senidea etxetik urrun den zigor gogor hori jasateaz gain, kontroletik kanpo omen dauden elementuen jomuga bihurtzen ditu, Enararen testigantzak erakutsi digun bezala. Antza denez, kontroletik kanpo zeuden elementu horiek poliziak ziren. Tamalez, ezin dezakegu kasu hau bakarra dela esan. Duela ia urtebete etaren jarduera armatua amaitu zen eta Espainiako polizia indarren eraso jarrera eta jazarpena oroar euskal herritar ororekiko eta batez ere eskenatoki politiko berri honekiko konprometituen dauden herri sektoreekiko ikaragarria da. Espainiar estatuari bere jarrera tresneria guztia indargabetu eta bere dispositibo ertzatzaile guztiak Euskal Herrian dagoen eskenatoki politiko berriarekiko egokitu ditzala. Bada garaia guztiok bake eta normalizazio demokratikoaren bidea urratzen hasteko. Gernikako akordioa sinatu genuen eragile politiko, sindikal eta sozialok giza eskubideekiko begirunea oinarri bake eta normalizazio demokratikoa helburu dituen prozesua bultzatzeko konpromisoa berresten dugu. Horregatik Euskal Herritarrei gurekin batera bultzatzeko deia egiten diegu heldu den larunbatean, urriak 13, eguerdiko 12etan, Donostiako Amara auzoan dagoen gobernu zibilaren aurrean, isilpean elkarretaratzea eginez. Elkarretaratzearen leloa, konponbide garaia da indarkeria oro bertan behera utz dezatela.